Neukan nik harmonika bat, bidertzen taldeari lapurtuta, Arratsaldeon Joni Ubera. Kaixo, Arratsaldeon. Baina maite gara oraindik. Noski. Lapurra izan arren. Urtzi kotxe, Arratsaldeon. Nire Alizarralde zen moduz. Bueno, kultur mailari ekiteko prest, tita, azken minutuak hartuko ditugu. Ondo, Urnietara goaz, Saro bera. Bai. Joni, 25 urte. Bai, hori da, begira, gaizka onda hemen eta musika taldeentzako soinua hartzeko eta grabatzeko estudioa danen parekoa antzerki munduan zer izan daiteke, Gipuzkoan eredu oso garbi badukagu, kasu zehatz bat, Urnieta arte eszenikoen gunea, eta 25 urte bete dira orain zabaldu zutenetik, eta Gipuzkoako antzerki konpainia profesionalen estudioa da, bertan, antzezlan, bat hasieratik bukaeraraino eta inkluso aurre estrenaldia ere bertan izan da. Eta orduan, Tentaka, Baiben, Ika, konpainia ezagunenak bertatik pasaia, hirurehun ekoizpenetik gora egin dira urte hauetan guztietan. Eta orain ospakizunetan dabiltza, 25 urte aurreneko ospakizunetan hainbat ekitaldi antolatu dituzte. Eta horrez gain, oso erakusketa ederra, benetan merezi duna ikustea. Kulturgunea bilakatu dute erakusketa gune bat, eta hor Florido Mensil ikusten dian atretzeko elementuak ikusteko eta ukitzeko aukera dago, baita ere hainbat jantzi, eta gero ere Saro beren oinarrian garaibateko zine bat zeon, eta hor zinema eskola izan zen, eta Garaño, Arregi eta hauek han bertan ikasitakoa dira. Eta han botako dute ere La Trinchera Infinita, eta garai hartan garatutako kortoak ikusi daitezke, hola kamera zar baten ondoan, oso erakusketa txukuna. Nik uste merezi dura Donostia aldean bizi dianak eta Tolosa aldean bizi dianak, Urnietara gerturatzea, bai antzezlanen bat edo ikustea, baina baita ere erakusketa eder bat ikusteko, Ikusten gabiltzelako, argazkitxo batzuk, ez dauke proposatutakoak honit, esan dakoe, ze garrantzia daukan leku bat izatiek be bai? Bai. Sortzailearentzat eta ikuslearentzat be bai? Publiko moduan zelan eskartzen duen gupe bai, gaur lekutxu topatzen duen gustatzen zaiguna, badakiguna, ze giro ongo dan, badakiguna, geure gusteko izango dan zeo zer eskaineko dutena, hori ere altxor bata, eta... Gero gainera, bertako entzaia oso ezaguna dantokia izateaz gain, aurre estrenaldiak oso modu honean ikusteko aukera izan da, eta orain berriki, Jobindo Arran Santzezlana entxegu ireki moduko baten parte hartzeko aukera izan da. Bertan, sartzintezken eta aktoreak zeuden lanean eta etenaldiak eta egiten dira, zuzendaria Garbi Losadak zuzenduta. Eta, hau da Saro daukan bereizgarri hori. Ez dela bakarrik antzezlan bat, edozein antzokiaren pareko, baizik da gainera, bertan ekoiztutako antzezlana ikusten ari zarelako, ez? Eta gero bertatik ere sortu dira herrian bertan herri ikuskizun oparoak eta oso ederrak ere. Besan dako, 25 urteko ibilbide hori, eta pieza ezberdinekin eta bitxiekin, eta bertan pasadan guztia labur biltzen erakusketa horretan, eta gonbidapena egin txeko guztiei joateko.